tanta-tanta, ezagutzen ari gara, zein izango den katalanen aurkako sententzia, zigorra, bidegabekeria era berean. Ez dauka zentzurik arazo politiko bat bide judizial batetik bideratzea. Estatuak ez dauka erantzunik termino demokratikoetan. Auziperatuen elkartasuna adierazteko egongo diren ekimen guztietan Euskal Herrian. Eta esan nahi duguna gaur, argita garbi da, urrengo azaroaren 10ean, kriston aukera daukagula, bidegabekeri horiei, erantzun bat emateko, bosken bitartez, autontziak betetzea independentisten eta ezkerreko subinaristekin, da estatuari mina undiena egin al dion erantzuna. Txalo demokratiko bat eman aldiegu erantzuteko eraso hauei. Eta egun hauetan, zentzua hartzen du Montesquieuk esandako esaldi hori, no? Berak esaten zuen, azken finean, injustizia undiena da legeen menpean egiten dena eta justizia itxurakeriarekin egiten dena. Eta hor daukagu kasu bat, Altsasukoa, eta orain datorrena Katalunian. Euren ordezkarien aurkako sententzia. Bidegabekeria dena, eta errepikatzen dut, urrengo hilabetean, izango dugu aukera bat, erantzun ederrena, politena emateko estatuari, eta da, independentista, ezkertiar, bozkatzea, Euskal Herria Bilduri, bozkatzea. Aukera bezala ikusten dugu, eta bai, kaleetan erantzungo dugu, baina baita ere, hautestontzietan erantzun dezakegu.